Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri berriz ere Euskal City saiora. Gaurkoan gurean bi artista etorriko zaizkigu, Garazi eta Lorea, batetik antzezle bat eta bestetik aktore bat. Ea zer kontatzen diguten artearen inguruan. Ezagutu nahi aldituzu, Ba, geratu gurekin. Nire izena Garazi da. Herria Iruñan bizi naiz, bigarren zabalguneko auzoan. Adina 33 urte ditut, uztailean beteak, justo. Eta lanbidea, antzerkian ibiltzen naiz, antzezlea naiz, eta antzerki klaseak ematen ditut baita ere. Nire izena Lorea da, 19 urte ditut, Iruñekoa naiz, Txantrakoa. Eta lanbide bezala garbitzaile naiz. Ikasketak lanbide heziketan ikasten dut, gizarte langintza. Eta oso gustora. Kaixo. Kaixo. Ni Lorea naiz. 19 urte ditut. Abenduan 20, Eta Txantrakoa naiz. Eta zuze? Ni Garazi naiz, 33 urte ditut, eta Iruñakoa naiz bigarren zabalgunekoa. Nire ama hizkuntza erdara da. Baina ikastolan beti euskaraz ikasi dut eta ikasketa guztiak. Orduan, nahiko euskaldun zarra, baina ez daukat ama hizkuntza bezala. Zukan, eta euskalkia ez, batua. Posible da, baina gutxi. Bai. Euskaldun berria naiz. Eta, euskaldun berria, txikitatik ikasten dut euskara, baina euskaldun zarrak. Eta euskaraz, nire kuadriakoekin batzutan, hitz egiten dugula asko erdaraz, zoritxarrez, osoituta gaude erdaraz hitz egitera, baina lagun pare batzukin beti euskaraz. Zuka, batua, asko. Nik uste oso euskalduna dela. Arratsaldeon, Mikote. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Garazi eta Lorea, gaurkoan gurekin. Hitz egingo duzu zuen auzo eta herrien inguruan pixka bat hasteko. Erantziko dizkizuetela pixka bat gaiak, laguntzeko, elkarri, hortxe. Gustu zaituztet. Hasiko zaratu? Venga, hasiko naiz. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian, auzoan? Zuze? Nire kasuan uste dut, ni antzerkian ibiltzen naiz. Antzerki klaseak eta baita ere, nago antzerkiak egiten. Eta bigarren zabalgunean alde horretan ez dago askorik, ez dago eskolarik, ez da, kalean ez da ikusten deus, adibidez. Ez pena, ez? Uste dut auzo aldetik, hor bertan jende zahar asko dago, eta gazteak egiten duten gauzak edo, bizitza, lehen esan dudan bezala, ez bizitza falta da, nire auzoan. Igual Txantrean ez. Txantrean, nik uste, biziagoa da. Nire kasuan, kantautorea naiz, eta aukera ematen dute, adibidez azote egin, orain irikiko da, ezagit, uste dut iraian edo, eta hor baita ere egiten dira gauzak, zirkoa baita ere, nik uste, baina gazteen artean, batez ere, nik uste gazteak direla auzoa berasten dutenak. Garela. Txantra da iaia herri bat, ez? Bigarren zabalgunea da bizitzeko. Logiteko. Logiteko. Ez dakit, beste bat? Venga.
Galdera librea. Galdera librea? A ber, ez dakit. Hori azkeneko izan beharko zen. Bai, ez? Usten dugu bukaerarako? Venga, ba, usten dugu bukaerarako. Eta pentsatzen dugu bitartean. Ni? Venga. A ber. Euskararen erabilera herrian edo auzoan lagun artean. Ba, ni auzoan ez naiz bizitzen, hori, osea, ni ez dut, hori, lo egiten dut, baina gero Aldezarrean bizitzen naiz, eta hor Aldezarrean, pues, bai, badago, baina nire auzoan, pues, nahiko tristea da. Zer esan behar dut? Ba, bueno, nire lagun artean, kuadrian eta hola, bai hori esan dudan alen, kostatzen zaigo pixkat, euskaraz aritzea, ze, ez dakit, gaztelera ez hasten zarenean, ja, nik uste txip hori aldatzea kostatzen dela. Eta, bai, lagun batzuekin, bai, beti euskaraz, bueno, beti, pues, badaude momentutxo batzuk, gaztelera hor faltatzen dela, baina bestela, nik uste lagun artean, bai, falta dela hori. Baina txantrean berez... Ni batzutan ezagutzen dut pertsona bat, erderaz hitz egiten, eta ja, hasten gara erderaz, edo gazteleraz, eta pata nahi, Euskaldunak gara, ez? Bai, tio. Baina ja, ohitura hori hartzen badugu. Ez que nik uste hemen badagoela ohitura erderaz hasteko. Hasteko, bai. Ka igual lotxa, edo, bueno, ez dakien edo ez dakien, baina badaz bada ere, ni erderaz hitz egingo diot, hori fijo dakiela, ez? Eta ez... Agian txipa aldatu beharko dugu, ez? Ausardi falta da, agian, ez? Bai, beldurra, eski ez dakit zer dut, baina... Eta gero zer eza da, esatea, ez? Zerbait euskera, ez dut ulertzen, pasatzen zara, bai. Nire auzoan, nire egon naiz Bartzelonan bizitzen, bi urtez, eta ikaste joan nintzen antzerkia ikastera. Eta orain bueltatu naizela, bai ikusten ditut kuadrilla gehiago, gazte kuadrilla gehiago, eta euskera gazte kuadrilletan ez, baina igual guraso berriak ez, txikiekin euskera entzuten dut. Baina bestela ez dut asko entzuten. Ja, bestela ematen da asko euskainola. Nola? Euskainola. Euskainola, bai. Pues atzo egon nintzen la no seke, eta... Baina, bueno. Bueno, hori da gure realitatea. Bai, zoritxarrez bai. Baina, bueno, tuko zuzuk? Bai. Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak. Ni auzukideekin batzukin ez nahi zagurtzen ez da ere. Baina ez didaterako. Ni igual banoa portalera eta ikusten dut norbait sartzen eta ikusten dit. Eta pipa, izten dut, giltza aterako dut. Baina, ez dakit, beste batzukin ongi. Bai ez, agian da pertsonaren arabera edo? Bai, ni uste dutela pertsonaren arabera. Ez dakit. Bai, auzoan, elkarretza ezagutzen badugu, bai agurtzen garela. Zer modu, agur, eta... Gutxinez, kaixo. Kaixo beti, edo agur. Bai, esan nahi dut dela nahiko individualista edo bakoitza bere bolara, ez? Bai, bai. Kuadrilleen arabera, ez? Claro, eske nire auzoan ni ez daukat kuadrillarik edo. Aldezera Aldezarrean, ez? Kuadrillan Aldezarrean, ez? Bai. Bueno, Barañainen daukat kuadrilla. Eta orain ja ditu lagunak hori da berena. Kuadrilla kontzeptua apurtu nuen. Hobe. Bueno, niretzat hobe. Ez beti... Osea, ongi eramaten naiz kuadrillaekin. Beti izatea hori da, lujo bat. Bai. Ematen du segurtasuna bezala, ez? Kuadrilla izateak. Ikuste. Baina, agian ez. Baita ere, izan alduzu lagun bat kuadrilla ez dagona, eta zure lagun minena da,
hori duari gabe. Bai. Baina bai, a ber, galdera librea. Galdera librea. Bako zuzera pentsatuta, nik... Eta kantautora zarela esan duzu. Eta? Pues, a ber, ja badaramagu pila bat entsaiotan. Urte bat baino gehiago, nik uste. Osea, kantautorea, baina taldea. Bai, osea, a ber, bale, nora azalduko dutago. Nik editut abestiak, eta nik horatzen du guztia eta hola, azkenean nire diska da, baina bai, lagunak ditut, laguntzen diatena, pila bat, osea, egin dituzte aldaketa asko eta badira la hostia. Oso onak dira aldaketa horiek, eta berai gabe, eske, ez dakit zer egingo nuke, osea, hori. Eta gero, osea, badukazue perkusioa dena, osea, da... Bai, badakagu kutxa, Vale. bi gitarra, pianoa eta bibolina. Ah, zongo, joan. Bai, Bi paso. bai. Orduan, hori, zu... Bai. Eta gero bai, bost kanta euskaraz eta beste bost erdaraz. Pizkatola. Bueno, ez, 6 erdaraz. Ze, bat, orain egin dudanez, orain dela gutxi eta sartu dugu hor. Ni jotzen dut gitarra baita. Hori, alatuko nizun. Eta ze, zaletasun bezala edo... Hasi nintzen zaletasun bezala eta besti batzuk egiten eta kontzertuak egin ditut. Bueno, bai, ez naiz musika, ze toka, bueno, akordeak betikoa jotzen ditut. Bueno, nik ere, bai. Baina, bueno, gero kontzertuetan egiten dut pixkat, monologillo, gehiago... Antzerkia egiten duzu. Bai, gehiago noa antzerki mundutik eta... Artista. Dela pista. Ze guai. Eta antzerkia zer modu, bazaude talde batean, edo? Pues orantxe nago lan egiten talde batean, Atikus Teatro, dela Etxauriko talde bat. Eta egin dugu udan COVID-aren inguruko antzerki bat. Eta orain ari naiz zuzentzen beste obra bat. Zuzentzen? Bai. Pues hasi nahi zuzendaritzan hor, a ber, ke pasa. Jo, betzi ondo, Bai, eta gustora. Eta super gustora taldearekin. Eta, bueno, nik idatzi nuen, esan nien, eta gustora gaude, ni super kontent nabil, igual, zailena da ordutegia finkatzea, baina bestera, ni super gustora nago taldearekin. Jo, betzi ondo. Bueno, dago Maialen Lujanbio, ez? Mendia. Ze musika, niri gehien betetzen dida musika da rocka edo punka edo azken finean bai, entzuten dudanean, pues hori da. Baina denetarik entzuten dut baita reggaetoia, osea, segun ze nolan nagoen ni, denetarik. Eta gitarra jotzen dut, eta nontzean behin batukadan jo dut ritmoa, kirola egitea. Bueno, bai, joe. Bueno, batez ere Benito Lertxundi. Netzat, ezakit. Bada oso unkigarria eta gustatzen da pila berri txarrak, baita ere, mendia. Musika, bizka denetarik. Reggaetoia gutxiago, baina, bueno, depende zer reggaetoia, baita ere. Baina, eta, bueno, hori, eta jotzen du gitarra irakurtzea. Bueno, gauza pila bat dituzue komunean, ez? Biak ere artista gutxak eta kantautoreak eta, bueno, ze ongi. Proposatuko dizu eta hasi zarete pixka bat esan duzuzuk COVID-aren inguruko antzezlan bat egin duzula edo prestatu duzula. Hain zuzen ere COVID-aren inguruan solastuko zarete orain, nola izan den pixka bat bere torrera, geratu egin da, eta horrek nola eragin duen pixka bat zuen bizitzetan, ze etorkizun ikusten duzuen honekin, ze alde positibo, ze alde pixka bat txar, edo, bueno, nola ikusten duzuen panorama pixka bat, eskatuko izan. Gaia. Gaia, kopi. Nire gertatu zitzaidan Bartzelonan nengoen oraindik bizitzen, baina ja
Baina kontratua, alokailu kontratua ja neukan etxita, eta batean mudantza egin gabe, noski. Eta batean ni ez neukan internetik ez da ezer, deitzen didate, konfinatu behar garela, eta nila ez neukania, ez da, justu erdian, ez dakiz martxoan, ez dakiz zer, den erdian, eta ilegala sentitzen nintzen, gauzak mugitzen, ez dakiz zer, jaleo bat niretzako izan zen nola zer. Eta sentimendu bat, ez, hor, joi. Gero lagunei laguntzen didazu mudantza egiten, kotxea, baina kotxea ezin zuten mugitu. Hasiera izan zen pixka niretzako eta gero lagunak berriro eskaini zidaten bere logitea, ez dakiz zer, eta pasatu genuen itxialdi itxi hori ez. Eta gero Iruñara etorri nintzen, pixkat ireki zenean, mendira joan nintzen, eta lanik gabe geratu naiz. Hasiera batean, bolo guztiak, antzezpe guztiak suspenditu ziren. Eta orduan langabezia eskatu nuen, baina gero antzerki beste obra bat atera zen honen inguruan, eta sorte hona izan dut, hartu didate. Jo, gutxienez, ez? Bai. Alde hona ikusi. Bai. Nik etxean pasan nuen konfinamendu. Lan askorekin, ze hori gizarte lan gintzan, guztia online, eta, pasatzen ziren egunak, eta nik uste izan nitula egunean 13 lan, hola, venga. Eta, hori oso... Bai, batean, ni lasaitu nintzenean mudantza utzi nuen atzean, ez neukan denborarik gauza guztiak egiteko, eta goiz esnatzen nintzen. Bai, eske egunak ez zeukan ordurik. Baina, eta, nik ere diskarako izan zen paroi bat, ez genuen hori, ez dakit, nola esaten da inesperado? Ez ustekoa. Bai, oso ustekoa, eta gainera asko moteldu zuen, lana... Gehia esan behar dut, bueltatzerakoan izan zela, venga, joko dugu hau, eta ongi bizitzen, eta guztia, ondo. Baina, geldialdi hori izan zen, bizka, mekaguin. Geldialdi, ez ustekoa. Hori denentzako, azkenean, baina bai. Baina, ni nengoen plan alde positiboa hartzen. Nengoen, esaten nuen, hola, ezakit, aldatuko ditu rutune batzuk, ez aizkidala gustatzen, ez dakiz zer, hasi nintzen, pixkat rollo horretan, venga, hemendik aurrera, ni beste pertsona izango naiz, eta ez dakiz zer. Eta, kirola egiten hasi nintzen, en plan, Instagram, ez dakiz zer, eta hasi nintzen hor, bai. Eta, gero ja utzi dut. Agian gero ere hartzen duzu, berriz ere. Bai, niri kirola asko gustatzen ez. Nik hartzen nuen eguzkia, nire pusuan ez daukat balkoirik, orduan. Jartzen nintzen, nik uste 4 edo. Eguzkia jotzen zuenean nire lehioan, liburu batekin, hola. Eta pixka, kremari gabe, banengoen txuri. Venga. Eguzkia, eta gainera niretzat eguzkia da osasuna. Gu pisuan geneukagun, ez dakit, ordu bietatik 4 arte. Eguzkia, balkoian, orduan ateratzen ginen 3 holki, eta olibak, eta garagardoa. Eta gero bazkaltzen genuen. Hori, Beti bat zegoenari, ez dakiz zer bazkaria bestaltzen, baina gero. Bai, ze ondo. Eta alde positiboak. Nik uste... nik egin dut pina gehiago kuadriarekin. Ezakit.
bideoamadekin eta hola. Azkenean, venga, pues gaur zerbezarekin zerbait, eta gaur ez dakitze, eta gero konfinamendua ondoren, geratzen ziren askoz gehiago. Bai, ze ondo. Agian gogo horiek ez zeuden kalera ateratzeko, eta pixka komunikatzeko, harremanak, azkenean, ezakit. Ba, ni alde positibo bezala hori, baitaren nengoen Bartzelona nazkatura, eta Bartzelona da, beti daude gauzak ez dakize erritmoa eta tal, eta gelditze hori, nik bilatzen nuena berriz itzultzen, iritsi zenola, eta hasieran, igual ez nuen ongi hartu, baina gero, eske behar nuen. Eta orduan hasten zara, gehiago baloratzen, gero, mendira igo ginen lehenengo eguna, zan zen, Heidi bere etxean, ezakit. Nik uste baita ere bizi garela mugimendu konstante batean, osea, militu gabe eta garitzen garenean da nola. Pentsatu gabe. Ostia, tarentze. Gure pentsamendukin hori da. Bai, batean. Bai. Ezagutzen du lagun bat depresioa hartu zuela, hor, ez zuen nahi aldatu ezer. Eta zegoen, gaizki, ez zuen, lana zeukan, ezak zer, tal, baina bera, atera zuen. Normal, bueno, ni hasieran pentsatu honen 15 eguneko gauza izango zela, baina gero izan ziren 2 hilabete. Eta bukaeran ongi, baina ez dakit. Lagunarentzako izan zen. Emozioak eta sentimenduak nik uste gizartean ez daudela oso landuta. Eta orduan kostatzen zaigu asko batzutan. Utsa sentitzea, ez? Zure... Edo entzutea. Isiltasuna entzutea, adibidez. Hori da, gertatu zitzaiguna, ez? Gauzak egin behar ditu, gauza! Eta, igual, beste gauzak, baina rollo berdinarekin jarraitzen genuen hasieran, ez? Eta, hori ustu zenean berriro, entxetate hori, kapitalismoa da. Bai, hoxe. Joi. Bidaiatzea gogoko dut. Nire gurasoekin aspaldian asko bidaiatu dut, baina Pirineoetara joan naiz, azkeneko aldian, Pirineoetara. Maite dut, gainera bakarrik, osea. Eta nire azken bidaia Italiara izan zen, bai. Ederki. Bueno, asko positibo ikusten zaituztet, COVID-arekiko, behintzat alde positiboak ateratzen, ez? Bai. Horrein 4 gai utziko dizkizuet hemen nahi gainean. Buruz bero utziko ditu, baina buelta eman eta zuen bien artean adostuko dituzue 2, eta pixka bat horren aritik tiraka edo, hitz egin nahi duzuenaren inguruan, gaietatik ere pixka bat aterazkero ez da zer gertatzen baina. Hori da, 2 gai hautatu eta ekin dit. Vale. Buelta ematen dizkiogu, ez? Venga, Vale. 2 aukeratu behar ditugu? Bai. Eski interesgarria dira, A ber... Genero berdintasuna eta artea? Venga. Bai? Bai. Venga. Vale. Maten ezkiduzu. Zerekin hasiko gara. Ez dakit, geratu nahiz pixkat. Genero berdintasuna, adibidez? Venga, vale. Baina hola... Eski gaizakona da. A ber, Bueno, 2 gaiak nahasi daitezke bat ere, ez? Nahasi daitezke, bai. Artea eta prekarietatea, ez? Nik usten ditut generoa, ez? Osea, alde batetik generoa hor
eta berdintasuna, Beira, prekarietateari buruz, eta Bai. onire lotu, biak, nik garbitzaile bezala lan eginez, hor genero berdintasunarik ez dago, gehiengo lanetan, ez? Bai, zaintza lanetan, eta batez ere emakumea gaude. Eta hori garbitzen, zaintzen, etxean, eta garbitzen prekarietatea oso handia da. Nik irabazi ditut, bere garaian ez, eski orain dela hilabete batzuk lan egiten nuen kobratzen 4 euro ordua. Eta hori, nik uste ezin dela ez onortu ere. Eta prekarietatea baita ere, zoritxarrez, nik uste gazteen artean asko dagoela. Zaki zer uste dut? Bai, genero berdintasuna, ni uste dut, berdintasuna edo, genero, gizonak eta emakumeak, ez? Bi genero horiek asmatutak daudenak baita ere, ez? Hori ere hitz egin daiteke, ez? Generoa zer den eta gauza horiek ere dira zalantzagarriak guztiak, ez? Baina, eraiketa dago bi gorputz mota daudela, ez? Edo bi identitate mota daudela, gizon emakume eta emakumea behan dago. Hori lan guztietan, gai guztietan, ez? Gizartean emakumea beheko solairuan dago. Ni baita izan ditudan lan guztietan, garbiltzailea ez naiz izan, baina bai, tabernetan lan egin dut, ezak zer beti, igual, irudian ez dago, ez dakit, berdin kobratzen dugu, baina ni azkenean ordu gehiago sartzen ditut, edo onartu behar ditut portaera batzuk, bezeroak ez dakit nola tratatzen didate, ai, maitia ez dakit zer nola ditzen da hori, paternalismo. Zure telefonoa, ai, maitia ez, gogoratzen naiz behin lan batean esaten zidatela, ez. Lasai, ez hartu hau, pisu asko daukala, ez dakit zer. Eta ere, altxatu dezaket. Eski, Guztia, eta, emakume bezala, ez, identifikatu gaituzten hori, daukagu bizi guztia, finkatuta. Anekdotaz lotuta, ez, hezkuntzan, ez dakit. Eske, ni horretzen naiz, behin, banindoala kaletik, eta bapaten entzun nuen, eta ni biratu nuen nola, txakorrik bat zegoen. Eta ez, tio, eta bat zegoen hor gizon bat, begira, bizikletarekin pasatzen, eta nire plantu eske, eta gainera, bazara, zuk batzutan gaizki sentitzen zarena. Eske, ez dakit. Beldurra, ez? Beldurra daukagulako, edo... Gainera, txikitan ja daukagu... Ez zituak izan gara, ez? Hori. Telebista guztia. Eta, artean, artea eta generoa ez nahazten badugu, zeinei deitzen zaile gehiago, badaukate ezakit. Baitere, ni askotan pentsatzen dut, zergatik, ni banago montatzen solo bat, ez? Baina klaun, eta asko matxakatzen naiz, ni, konfidantza, ez? Konfidantza... Gandu behar dugu, eta jode. Badokat hor barnean epaile bat, beti etentzen dauena. Eta ikusten ditut, gehiengoa ez, ospetsu edo aurrera ateratzen direnak direla gizenozkoak, ez?
uste dut, Eta ni uste dut jokatzen dutela, bai, ezi dira, beldurrik gabe, ez dute hainbeste barkamena eskatzen, ez dakit zer, osea, bai, ez dakit. Guk hori, osea, falta zaigu konfiantza, beldur asko daukagu, eta hostia, Eta arte munduan hori nabaritzen da. bai, eta gainera landu barazu hori esatea, venga, ba, hemen nago eta hau ingo dut, nik nahi dudalako, eta listo. Baina, bai, bade gauza asko atzean. Ikusi, askotan ikusi ditut iragarkiak, eskolan jartzen zuten Bartzelonan edo, behar da aktore bat eta emakume bat, ez dakiz zer, emakumea ja zen aktore, zen emakumea, behar dugu emakume bat. Eta hori ez da aktoresa. Ez du profesiorik, da... Ja. Eta baita ere... no zetzen da... nola jantzen garen eta nola gauden baita ere, ez dakit adibidez, gaizki bagaude, no, ya te salido la regla. Agian ez daukatilekorik, baina... Baina ez dakit. Eta zer! Katileikoa baina zer! Hori da, bai, baita ere, eta zer? Zerbait esaten ari naiz, joe. Ez da egiteko begira, bai, iko daukat. Joe. Bai, nik uste genero berdintasuna jaten dela gizarteko guztietara. Bai. Politika, artea, prekaritatea. Zoritxarrez. Baina, hemen gaude, borrokatzen, a tope. Bai. Ez, ari nintzen pentsatzen artea eta prekaritatean. Bueno, izugarrizkoa, ez? Claro, prekaritatea, sandia. Zure kantautora moduan, ez dute, osea, normalean ez ordaintzearena ez kostatzen zaie ez jendeari dio, ez dakiz zer. Oraindik ez dakit. Banago, oraindik ez dute zer atera orduan, banago mundua tanteatzen. Baina ez dakit, baita ere badaukat sentimendu hori de, ez, agian ez dut akoratuko edo bai, edo ez da, eta gero esaten dut, ostia, bai, lana da, lanbidea da. Gutxienez dirua, gitarra kostatu zaizu dirua, denbora da, ez dakiz zer, eta gauza bat da profesionalki ibili nahi duzula eta beste gauza bat da, ez, baina, behintzat dirua ez galtzea, hori, eta gero, zure burua, baloratzea, ez? Ni hau eskaintzen ari naiz eta hau kostatu zait zerbait. Artearen atzeko lana ez da ikusten, baina denbora asko eman dugu pentsatzen eta... Pila bat. Eta bai, nik uste, artistok behar dugula balorazioa, esan duzuna. Hombre, beste gauza bat da, lagunak izatea edo izatea kontzertu bat, ez dakit ze kausa... Bai, hori bai. Orduan, pentsatzea... Badira zure baloreak, zure... Baloreak, hori bai, baina, bueno... Artea ere ordaindu behar da, negustu dut. Guzti ordaintzen bada... Bai. Bestela... Ez goaz inora, ze bakar... Zagit, autoak eraikitzea ez da bakarrik lanbide bat. Eta nik uste, adibidez, baita ere artea falta dela. Ez dakit, adibidez, hirian zehar, auzoan zehar, paretak margotzea. Ez dakit, nik uste falta dela hori. Adibidez, Gasteizen badaude, pareta batzuk margotuta eta badago, bada super politia. Eta nik uste faltela, bai. Baina ber uste duten... Zera mundu gisa, eta Baina, bueno. Eta hori pixkat, ez?
Nire auzoa bestek ez dutena, lasaitasuna igual, adibidez Alde Zaharrean ez dago eta nire auzoan badago lasaitasuna. Eta zer falta, bizia, kontrakoa bizitza, bai, kontrakoa da, baina. Nik uste Txandrea auzo borrokalaria dela. Baitu, ez dakit nola esan. Unkitasun asko, batez ere gazteek egite dute gauza pila bat, eta borrokatzen dute pila bat. Baituzte etorkizunerako ideia asko, baita ere, auzoa garatzeko, baina ongi garatzeko, edo, bai, ongi. Metodoak, edo ez dakit nola esan. Hori tresnak. Eta aldatzeko, ez dakit. Ze falta zaion. Nik uste, euskaraz gehiago egitea. Bai. Oso ongi uztartu dituzu bi gaiak, ez? Azkenean ez duzu lotura handia dagoela eta gaiak ere nahiko zabalak direla. Baina bai, nahiko ados ikusten zaituztet, ez da? Bai, iritsi gara programaren amaierara, pixkanaka, eta orain bitz, erakutsiko dizkizuet, lehenengoa ufestue, hau baztanen erabiltzen dute, baztan erratzu eta bar. Zerbait erraten aldizu, hola irakurri bezain laster? Festa. Festa, duzuzuk. Entzun dut, hitza, baina ufestue. Bai. Ufestue. Agian ufestuek talde bat bazen. Ufestuek. Musika talde bat agian. Ez dakit. A ber, festa ez. Festue. Hiru aukerak emango dizkizuet eta gaztero hautatzen duzuen, bai. Lehenengoa Ipar haizea dugu, bigarrena Usain txarra eta hirugarrena Ubeldura. Ipar haizea, Usain txarra eta Ubeldura. Ze izanen ote da ufestuek? Zerri deituko diote baztandarrek ufestuek? Ufestu. Usain txarra, ufestu, ez dakit. Igual, Ipar haizea esango duko. Eski ez dakit, eta Usain txarra ez? Usain txarra diozuzu? Ni Ipar haizea. Uste duzu? Ados jarri behar duzue. Bai! Bai, noski. Ados jarri behar duzue, mentalde izan behar duzue. Ufestue. Ipar haizea? A ber, ez dakit. Egizazue apustu. Forte jokak dut, Ipar haizea. Arria papera bagora izan? Venga, bai. Ipar haizea? Ba ez, Usain txarra zen. Bueno, logikoa nazen. Horkatu. Ze ufestue. Lasai baduzu eta bigarren aukera bat, eta horrengo hitza da azku. Bueno, Durangokoa ez, hor papelera eta ufestue. Horrengo hitza dugu azku. Azku, bai? Azku hitza erronkarin erabiltzen dute, Bai. Eta emanen, hola batean ez zaizu heldu, ez? Zer izan diteken? Hiru aukerak emango dizkizuet. Batetik azkonarra, animalia, azkonarra, bestetik azkurea, eta bestetik ganora. Azku, erronkarin. Ganora. Iarik ere, ez aurpegian, bueno. Bai, edo azkurea edo ganora, baina ganora. Ganora, Azku, ze azku. Bai, Ez dakit, bai. Horrengoen, bai? bai. Ganora? Hori da, arrazio zuen. Ebitatik bat esnatu zuen. Oso ongi, primeran, bueno, izue plazer bat izan da zuek hemen egotea, azkenean labur eta guzti ez, baina, bueno, hainbat gai eta zere hitz egiteko beste batean ere izango dugu aukera, bakizuen on gauden, plazer bat zuek hemen izatea, Berdin. Mila esker etortzagatik, eta nahi duzen arte. Mila esker. Aio. Dut taldeak esaten zuen bezala, bandera trapu bat da, haizerik ez badabil. Eta gure gaurko gonbidatuek ere, hala pentsatzen dute artearekin, esango nuke, arterik ez badabil, bizitza trapu bat dela. Arteari ere bere garrantzia ematen saiatu gara gaurko atalean, eta etorkizuna dena delakoa dela ere, ikusi dugu positibotasunez erantzungo diotela, eta artearekin gogorrekingo diotela gure gaurko bi gonbidatuek. Eskerrik asko, haiei, eta eskerrik asko zuei ere gurekin egoteagatik. Hurrengora arte.